gizarteak gaur, dau, gaur daukan behar bat, egonezin bat e, azaltzen digu, teknologi berriak eta desafioak, digitalizazioak desafiok eta aukerak eskaintzen dizkigu, ba, eguneroko lanean, gizartean, elkarrekin komunikatzeko, e, gure eguneroko bizitza errazteko, aizialdirako, eta gipuzkoain inkauterren ikustet lehio bat zabaltzen dula, ez? Lehio bat zabaltzen du, ba, guztiok formatzeko, gizarte guztia sensibilizatzeko eta eraberean ba lei horrekin ba hori dana zabaltzea gizarteara gez, gizarteari zabaltzea. Urteroko erreferentzia bilakatu zaigu eta e, nik uste dut gaina osasun oso honean, ze bueno, e, aurten ere rekorra batitu, eta amabo segundutan lareun ordenadore postu horiek bete zaizkigu. Resaltar la importancia no, de contar con eventos como el de Gipuzkoa Encounter. donde acercamos lo que es la digitalización a nuestra sociedad y a nuestro tejido económico. es un desafío, es un reto que afecta a nuestro bienestar y a la competitividad de nuestro tejido económico. pero además genera preguntas, ¿no? genera preguntas y oportunidades que como sociedad tenemos que estar asimilando y también aprovechando. por eso resulta tan importante contar con este tipo de eventos y que permiten a la sociedad compartir, formarse, pasándolo bien en este tipo de contenidos. Azumarratu nahi nuke Open Gunearen eh, eskeintza, ez da? E, open Gunea aurreko urtean E, eskaintza izan zen, arrakasta itzela izan zuen, eta beraz aurten ere opengunearen aldeko apostu sendoa egiten da ez. Itzaldiak izango dira ostiralera eta larun batean, eta azte nahi nuke, itzalde hauek daudela e, gehien bat enpresei zuzenduta. Akizute tolosaldeako enpresa euna, euneko laro enpresa ertain eta txikiak direla, bai Tolosa aldeako garapen agentzitikan, bai eta Tolosako udaletikan ere ekintzaile eta bultzatzeko hainbat ekintza egiten dira, eta Gipuzkoa enkaunterren bidez, open gunea ontan ematen diren itzaldi hoiek izan e, litezke eta dira e, ba, eskaintza horren osagarri, ez? Bere, beraz badute mere eh garantía. En la Gipuzkoa en Counter, en concreto, esto que creemos que es un caldo de cultivo eh, interesante para que se junten profesionales y y gente de este mundo y sobre todo potenciales emprendedores. Estamos hablando que de valores como la seguridad, la creatividad, etcétera, transferencia de conocimiento, compartir conocimiento y entendemos que pueden ser ámbitos donde se pueden desarrollar también proyectos empresariales. Pentsatzen daud eh, Gipuzkoan Konterr ez da bakarrik xifra eta kablene eh, bilduma eh, bat. Beti esaten da, hau da, ba bilketa bat, tekniko ki osogorra jende asko, baina geuretzako helburua desberdina gustiz desberdina da, ta helburua da euskal gizartearen gizarte, euskal gizartean teknologia berrien erabilera bultzatzea. E, Euskaltel Konekta e, fundazioa horreladeko izena, konektatzekoan e, gaudelako, eta berak ondo adierazten duenez, gure naia eta sedea, hause da. Euskaltelen bidez, e, gizartearekin, berori osatzen duten pertsonekin eta euren ideiekin konektatzea. E, uno dos valores que tiene la Konter, e, la Euskalen Konter, es que diferente gente con diferente tipología se reúne en un mismo espacio, eh, puede eh, combinar un poco sus conocimientos y terminar generando eh, ideas o proyectos eh, durante esos tres días, ¿no? Y aunque no se materialicen en esos tres días, sí que permite que ah, después de haber realizado ese contacto, pues más adelante pueden estar, pueden continuarlo y de alguna vez eh, de alguna forma, o bien crear algo, o, como ha sucedido más una vez, crear peque pequeñas empresas.